Hirurogeiko hamarkadako Beatlemania iritsi zen Euskal Herrira ere. Denboraren joanean ahantzturan erori diren taldeak eta diskoak dira gehienak. Disko haien azalak dira hemen ikus ditzakezuenak. Zenbat bide giniote dezake gazteak bere urtetan. Interpretearen figura zen nagusi urte haietan eta garaiko pop arrakasta handienen bertsioak egiten zituzten. Batzuk gitarra soilekin, Urretxindorrak, Argoitia Nebarrebak eta Ameslariak esaterako. Aipatzekoa da azken hauek musika beltzarekin zuten lotura. Beste batzuk taldea osatu eta produkzio txukunarekin grabatu zituzten diskoak. Columbia, Zinsa eta EMI bezalako multinazionalen laguntza izan zuten. Luis Amilibia da horietako bat. Berak egin zuen entzuten ari garen kanta, Bob Dylanen Blowing in the Wind ezagunaren bertsioa. Javier Madina, Jon Libarona eta Zorion egile hor dira beste musikari batzuk. Aipagarria da egile horren disko honen azala. Garaiko estetikaren baldintza guztiak betetzen ditu. Flekillo alde batera, zigarroa eskuan, auto gainean, baina espartina ganketan. Garaiko gazteriak euskara eta euskal kultura modernizatzeko egin zuen aleginaren metafora bikaina da azal hori. Enarak taldea ere erreferente izan zen lan horretan. Badira diskoa grabatu gabe geratu ziren taldeak bitarteko falta zela eta. Biurriak talde donostiarra esaterako. Disko hauetako gehienak oso zailak dira eskuratzea gaur egun. Kuriosoa bada ere Madrileko disko bilduma zalen dendetan eta interneten soilik aurki daitezke. Normalean, alako altxorren prezioak oso altuak izan ohi dira. Hauek, bizpairu eurotan saltzen dituzte. Grabazio asko, elkarren Donostiako almazenean izandako uholdeetan galdu ziren. Sotoetan ahaztutako musika komertziala.